udala. Eta zelan ez, bazero guztizope bai, hemen sosketan parte hartute lagundu dozuen guztizope bai. Hortxe daukaguz, zaldizek eta zaldunek prest, konsolazio finalien parte hartzeko bariro be 3 itzuli txerdi izango dire. Beraz, goitxik pasetan direnien, hemen helmugatik 3 itzuli geratuko dire. Hortxe! Hasi da konsolazio finala! Momentuz, Rocinante hartu dau lasterketa buruen, Rocinante zaldi gurutzatu dela, beste bizek odolgarbikuek, hortxe! Rocinante momentuz, lasterketa buruen, 3 itzuli geratuko zakez. Bigarren pozu, Lambrogaz eta hirugarren Eneritze Txabe, Iriogaz. Buruen, Parolte, Rocinante. Alberto Álvarez, galdun dala, Kantabriatik etorri de, baina hortxe da, pozu momentu honetan Lambrogaz, nahiku gure, hemen gailugatik panten direnien itzulik 2 geratuko dire, hortxe Rocinante, Lambro eta Irio. Apurtxo bat aitire aldie ikusten gauz lehenengo bizet nartionez, hor eguzkin horie, hortxe, horre, Iriope apurtxo bat indarra hartu dau, hemen datoz, itzulik bat geratuko zake, goitxik pasetan direnien, eta dira, Irio, ala Lambro, Rocinante, ala Lambro momentuz, Rocinante aurretik, gero Lambro eta Irio hirugarren. Azkeneko itzulizen sartu dire, Rocinanteko bihurgunien aurri hartu dau, aurriari eutzi eitzen dutko, hobeto esateko, eta ez dagipa, Lambrok alizonu daben. Azkeneko itzuli berrizen sartute, Rocinante, Lambro, Rocinante aurretik, Lambro gero eta hirugarren Irio. Beraz, kontsolazio